Edurne Azkarateren harrikada. Kaixo, Edurne. Kaixo, aspaldiko. Zer moduz? Oso ondo, oso pozik, zuekin egotearekin. Guere bai zurekin. Claro, aspaldikoa. Ja, eske, ja zuten eukan hemen egiten nuela lan. Ere bai. Zelan? A ber, zelan ondo. Eta zuek. Berriro. A ber, azkar noa, zeren gauza asko hori buruz hitz egin nahi dugu gaur. Ez dut albisterik emango, pentsa, gai potoloak diren hauek. Bueno, urrengoan, igual. Venga, banoa. Oso argi daukat, nik zuzenean pairatzen ez dudan zapalkuntza bati buruz egin dezakedan aportaziorik onena dela entzutea. Hau da, feminismoko lehenengo maila. Osea, beginner baldin bazarete apuntatu. Zapalkuntza, borroka, gai, ezaugarri, egoera, sozioekonomiko, mimimi batez, batek ez bai zaitu zeharkatzen, egin dezakezun onena da, entzutea. Vale, apuntatu dugu. Eskerrik asko. Check. Apuntatu, favorez. Eskerrik asko. Orduan galdera da, zer egiten dudan nik hemen hitz egiten. Osa, kolaborazio bat oso zaila. Entzun duzu? Bai, entzun dut desente, baina nahi dut entzun gehiago. Orduan, beginner edo hasi berri maila hontan gaudelarik, nahiko nuke galdetu, lehenengo terminologiari buruzko azpi sekzio txiki bat egin nahiko nuke. Dela, zuek esan ondo gaizki, erdipurdi edo nola hitz egin behar den honi buruz. Adibidez, terminoak. Potola, potolo, potole, ondo? Bai. Ondo. Karo, baina hau da segun hork. Karo, gero ere badut hortik beste galdera Da bat. pertsonaren arabera. Potolita, Bai, baina. potolita, Pertsonaren arabera zer? Osa, ez dut ulertu. Zan nahi dut, gauza batzuk igual, zuri, potola etzea ondo, zoaz, eta zure bizilagunari, igual, de repente, eguna fastidatzen Bai, diozu. rollo lesbiana viejak oso impactatuta bolerarekin. Bai, eske horregatik da, prot Claro, komplexua vale, terminologiaren vale. erabilera Ostra. beti, eta kasu hauetan gehiago. Bueno, baina aribaldi mazara testu neutro bat idazten jarri potolo. vale. Leela. Ita ez. Potolita, ez. Zergatik ez? Potxolo, potxola, Baina hori askotan euskalkieran araberakoa da, ja, baina Bai. potxolo ere bada zerbait tiernoa bezala, ez? Niretzako da oso infantilizatzailea. Ok. Potxola da Ane Lindanek esaten duen koñoa. Bai. La potxola. Ok. Orduan, bueno. Orduan bai. Vale, lodi, Bai. ondo. Handia, pelikula bezala. Eske pertsona handi bat ez da lodia Hori izan da. behar. Vale. Mertzi, parkatu. Ez, Zabala. itzalin dezakezu. Lasa eta zabala pelikula bezala. Polikagoa. Gaina, osea, hoxera, como handia eta zabala, bai, baina ez bakarrik, Eske ni handia naiz. Ja. Egia da. Da Bai, peña, hori dela da. da peña handi asko ez da lodia. Claro. Bai, Eta zabalak? Baina zabala izan daiteke bizkar zabalekoa. Osea, Ja. pertsona mazau bat zabala da. Oso zabalak dira, ja. Borobila, Ai, gustatzen zait, niri Bai, no. borobila. Bai. ez zurdura handikoa, eta horrelako eufemismoak. De hueso ancho, me encanta. Eufemismoak gaizki. Ez? da gaina dela tipo de... Como ez da zure zurren Bai, kulpa. hori da. como- Osea, bai. Bueno, ez dakit ez zurri buruz, baina. Ja, Baina no, ez da izango. Ez Ez dirudi. Osea, ez dirudi nik leku askotan ezurra dauzkadanik. Ez zurraino gauza gehiago. Palpatzean ez da sentitzen ez ur. Ditzen ezur lodirik. Vale, gizena, ondo. Bai. Vale, osea, potola, gizena, lodia, ondo, beste guztiak errepasatzen. Ez, borobila ere ondo Borobila esan. ondo. Eta borobila aizeri bereziki gustatu zaio. Bai, borobila, bai. Persona borobil bat, gainera da, borobila izatea ona da, ez? Como persona Ja, borobil bat. osoa. Eta potxola esan dugu euskalkia baldin bada igual, bai. Osea, como ez ditugu euskalki guztiak ezagutzen. Vale. Eta hau Igual. guztia pertsonaren arabera Osea, ez noski. daitu ez joan kaletik jendeari gorda deitzen. Baina guapa deitzen ere ez, osea, sin más. Hori da, vale. Zoragarri. Beste galdera bat nik daukadana, da, noiz zara potola edo gizena? Osea, kanpotik gizen bezala irakurria zarenean bilakatzen zara potola edo zuk zeuk izendatzen duzu potola zure burua? Eske oso galdera zaila da. Bai, seguk horrekin arazo asko izan ditugu. Ze, claro, osea,
adibidez, askotan jartzen genuen adibide bezala, como ni por lo que sea, gaixotasun baten ondorioz, 3 hiletan, imaginatu argaltzen naizela, tipa normatiboki argalba kontsideratu arte. Claro, ja naiz lodia, baina naiz lodia. Guzti horrek nire subjetibitate guztia eraiki duenean, como nire, oso zaila egiten da. Baina, claro, gero, zuk lodi diferentzio kriterioa jartzen baduzu autopertzepzio bat lodi bezala, munduko emakume guztiak dira lodiak. Eta orduan ezin dezakegu hitz egin como guretzat espezifikoa, ez, ulertzen ez da zu, como ni badakit, tipa guztia sentitzen direla lodi, baina tipa guztiak ez dituzte arazorik hori barropak erosterak orduan, edo autobusean joaterak orduan, edo medikuren gana joaterak orduan. Orduan, como super zaila da, eta gero kontekstuaren arabera ere pila bat aldatzen da. Osea, como kasualitatez, 14 urtereko epoka hortan, diskoko epoka, hortako Madrideko kolega pija bat egin nuen Dublinen, da, klaro, tipa hori esen lodia, baina bere kontekstuan, argaltasuna, ez, da, klasea, horren beste nahazten ziren, bera lodi gisa identifikatzen zen, orduan supergaldera zaila da. Vale. Eta gainera oso kontestuaren araberakoa dela, esan nahi dut, gunera behak gineneko pelikuletako lodiak argalak ziren. Ja, ze fuerte hori. Hori fuerte da. Argalak ziren, baina erropa Eta handiekin. oso guapak ziren. Ni bezala gaur. Gaur lodia. Lodia zara, agian egun ematen lodia izan zaitezke pelikula Ba, batean. igual, bai. Loditzen ba naiz. Vale, galdera zaila. Igual hau ere bai izan daiteke hausnarketa gune bat entzuleentzat eta ikusleentzat. Osea, bidali zuen erantzunak edo zuentzat zer den lodia edo noiz konsideratzen zaren lodia, ez? Kanpo begiratik, zu zeuk edo interesgarria iruditzen zait. Normalean, kanpotik ere badatorrela. Baina zu lodia baldin bazara, badakizu, ere bai. Ja. Eta nahi dut, ikusten da. Ez da, zapiak dira, baina... Zuzu aukeratze. Bale, gero egin dut beste azpi sekzio bat dela argaltxoentzako aholkuak. Argaltxoak, hori bai. Zeren, garo, pentsatzen dago. Me encanta argalita, flakita. Argalitak. Bale, eske kontua da, pentsatzen egon naizela, ea nik zeden Montresan behar nuen gai honi buruz, eta konturatu naiz, loditasunaren gaia oso intersekzionala izan daitekela, zeren argalok ere badakigu zer den. Eta hori beste borroka batzuetan ez da hain argia, ez? Askotan, adibidez, errazializatua ez baldin bazara, galtzen duzu borroka horren hildo nagusia edo detaile guztiak oro har. Baina, gai honekin igual, denok pasatu gara zeharka bada ere, eta ez badugu pairatzen topera, zerbait badakigu, ez? Noizbait pentsatu duzu, bizitza pixka bat errezagoa daukazula lodia ezarelako, noizbait postu zara argaldu zarelako, naiz eta igual garaitxar bat pasatu duzulako den, edo pentsatu izan duzu lana bilatzerako garaian, bueno, pues horrek kalterik ez dizula egingo, baduzu lagun potolorik zeinarekin ezin duzun gai batzui buruz hitz egin, eman dizkizudulako seinale guztiak horri buruz ez hitz egiteko, eta gaia aterako bazenio gainera badakizu gai potolo hori dela, eta esplizitatzea litzatekela, eta gainera berak ezin duela beste inorekin hitz egin, eta bernola kudeatzen dena hori bai lagun arte batean, adibidez, edo badakizu makarroiak ezin direla gauean jan, karbohidratoengatik, eta kizu ayuno intermitente, eta ananaren dieta, eta mobidak, ez dakizu zeba, baina badakizkizu. Inoiz pentsatu duzu zeba argalak liatzen diren argalekin, eta lodiekin. Anerrek esan duen bezala, argalok badakigu horrek mesede egiten digula, ez? Baina ere badakigu zer den nolabait lodifobia. Orduan, kabitzen ez dena da lodietik eta ez dugunok ez ikusiareana egiten jarraitzea. Horrek bai ez daukala lekurik, zeren egin behar dugu pixka bat humiltasunarik eta erantzukizuna hartu. Beraz, hemen nago prest zuen argaltxoentzako tipak entzuteko. Nola sartzen dugu eskua? Honi nola aldugu borrokan zozera portatu edo ez, edo zein da gure tokia zuen ikuspegitik. A ber. Parkatu, egin apunteak, venga ba. Orain goz, mijoren apunteak, argalak fletxita. Argalak kanpora. Eza, zuk esan duzuna, hitz egingo dutzuk apuntatu bitartean. Hori, zuk esan duzuna, hasiera batean entzutea. Ze, guztiok dakigu, guztiok zeharkatzen gaitu, baina, guztiok ez gara lodiak, eta
guztiok ez dugu hitz egin lodi batekin loditasunari buruz. Ja. Ze, zuk badakizu zure laguna lodia dela. Porque ikusten duzu zure laguna. Berak ere badaki, Berak ere gizarte badaki, mundu guztiak guztia badaki. badaki, autobusean bere ondoan ez da inorre xeriko, ez delako kabituko, mundu guztia dakigu. Baina askotan, ez dugu hitz egin personalodi horrekin, eta jende personalodi askok ere bizi dute hori, bueno, ni gazteagoan nintzenan ere bizi izan nuelako, isiltasun batean. Mundu guztiak daki lodia zarela, medikoaren gana zoazenean, medikoak esango dizu, naiztazu joan, belauneko mina daukazulako emango dizu papel bat dieta batekin. Osa, eta ja de paso bengo dizkizu analisi batzuk ikusteko aber nola zauden. Orduan, baina hori dana eramaten duzu isilean, eta orduan zure inguruan gordak baldin badaude, eta agian ez daude politizatuta, eta agian ez dute nahi ere ez, baina ari dira bizitzen hori beraien egunerokotasuneko normalitate batean. Ja. Batez ere, bueno, nik irudikatzen ditut asko nerabeak hor. Eta nolabait baimena eskatuz edo kentzeko tirita hori saiatzea gai hori normalizatzen edo horri buruz ere hitz egiten, osea... Oso zaila da, da gainera lehenko izendapenaren kontuarekin ez lotuta dago, como aipatu dugu momentu hori de lodi deitzen diozunean pertsona bati, pertsona horre prest egon behar du, hortaz hitz egin alizateko. Niri oso violento egin izan zaita, claro, zuk gauzak naturalizatzen dituzunean, jazta, oso lasai zaude, da orduan de repente ondarron kuadrillarekin, como hitz egiten egotea, de bai, tal, porque, de repente ikustea kuadrillako beste tipa lodia horrela. Ja. Kausaten, zergatik ditu behar niri berak lodi. Ja, eta da hori ez, ea zuretzat ja ezaugarri bat den, edo oraindik insulto bat den. Bai, como limite hortan mugitzen dena, da horregatik ez da erreza mundu guztiarekin hitz egitea. Gaiaren inguruan. Ze zaila. Ez nahi du jakin non gauden gu, besteok. Bai, nik txorradita batzuk apuntatu ditut, ez da uste como erroa diren, porque hori, como sasun gintza, kontu guzti horietan, ez, como fokua jarrita. Baina adibidez, bai, gauza ezberdinak. Adibidez, janariaren kontrol logika, edo janariaren neurketa logika hau, ez, ebitatzea nola bait, hau da, mendira joan gara. Eta gero gabiltz, jo que se, pote bat hartzen, eta ez dakiz zer jaten, tortilla jaten, lo que sea, tal. Merezi dugu, Ja. Osea, como, nahi dut esan, como sakrifizio recompensa logika horiek, ez? Osea, como que merezi dugu? Osea, da nire txean da kirolik ez bautu egiten, ez du merezi jatea? Osea, como horlako leku horiek, ez? Edo, hori behintzat ez egitea publikoki. Osea, ulertzez tazu, como de gauza bat da, bakoitza ditugun paranoia janariarekin, dene dugula harreman, oso sanoa normalean. Baina, egotea zure kolegit nipo de, jandugun guztia eta gero nik benetan ezin, osea, como tal, da tipo, ama isi. Ja. Osea, gero ez konpentsatu, edo gabonosteko, orain brokolia. Hori da, como kontu guzti horiek, osea, como... Pentsatu nahi baduzu, baina isildu. Entzun eta isildu askotan ere bai, Zer hona, entzun eta isildu. Eta gero etortze zait, como leku berezik izail bat amatasunean. Nik 26 urte ditut, oso lagun ama gutxi ditut, da boierekin mugitzen naiz normalean, orduan gutxiago, baina ez, como bereziki ez, 10 galak, kontuz aurren, osea, aurrekiko, osea, eta me encanta, osea, 10 galak eta aita ez da aipatzea, baina ezkenik badakit gizon horiek ez dutela ezer egingo. Osea, orduan, nahi zut esan, como bidade bat da, orduan ja direktamente jotzen du lan egingo duen horri. Osea, aurrori zaintzaren gan, como logika horiek eze aplikatzea. Da gero, osea, como hori ez dira, niretzat como garrantzitsuenak, baina aukeran ekidin lurrean esertzea, edo silla, osea, tabernako taburetillo, oiek, osea, como albada. Nahi zut esan, ez da lodi bat hilko, parkean lurrean erabakitzea, osea, jartzea erabaki duzuelako, baina bueno. Gero beba itortza izkitez, hori, como, edertasunen ideia berrikusi, porque, klar, nire kolega feministak dira, osea, ninork ez dit esango loditasuna itxusia dela. Baina, de repente ikusten duzu, nori ditzen duten guapa, denbora guztia, da arduan nahi zuten patroitxo bat dago, eta ez dira begimarroiak. Osea, ez dugu hitz egin, ebarkatu, Bota. Batez ere, orain edorri esan duzunarekin etorri zaidalako, nola jotzen dugun umorea osea, barre egiten diogu jende lodiari, ez? Eta persona lodi bat ezin bada eseri banketa batean barregarria da. Eta, osea, demora guztian dago ere hori maigaian, esan nik egiten dut, ni bar egiten dut, jaja, eta egiten didate barre nire lagunek, baina
baina nork eta nondik egiten dizun barre ere. Eta inkluso izan daiteke lodien beste espektatiba bat izatea barre egin araztea. Nola, Hori. batzuetan da, ezin naiz sozializatu edertasunetik, orduan izan barnez graziosa. Bai, noski. Espero da hori. Hori da graziosa garen, hijo de también. Bai, total. Garatu Total. duzu, ez, azkenean hori. Bai, konplaziente esateko patroi bat, como zuri usten zuen huekitoetan. Bai, txomitiko nanet, erori monologu. Ostra. Monologo zar bat da, homofobia hitz egiten du, ezta? Baina, como da, como baina ja da dena. Bai, hori da. Como bada, humorezko monologo bat eta bukatzen esaten du, bueno, eta ni beti humore izan du gauza hauen inguruan, baina honek ez du grazia putarik, eta, osea, como tun. No, ze monologo da? Nanet. Nanetero. Plataforma batean dago orain ez duguna esango. Vale. Bilatu. Hori da. Vale, pues amaieratxo bat ematearren. Samantha Hudson eta Maria Barrierek Sabora Queer podcastean esan zuten bezala, gizarte eratzeaz hitz egiten dutenean, zergatik beti asumitzen da disidentzian ertzean normatik kanpo gaudenok aldatu behar dugula gure jokaera zure moldean sartzeko. Zuk errepresentatzen duzunarekiko nire ezinegona ulertu beharrean eta zu aldatu beharrean, ez? Lehen aipatu zuen foko aldaketa hori. Zergatik gizarte hegemonikoarengatik izorratuen daudenak aldatu behar dira arauen estandarretan enkajatzeko. Ez dira konturatzen hori ezinezkoa dela? Pues bai, ez gaitezen nahi bak izan, noski bai konturatzen direla. Estrategikoak da. Horrela lortzen delako hegemonia eta privilegioak mantentzea. Ezer ez da aldatzen, alegia. Integrazioaren diskurtsoa da tramposoa infinito. Osea, integrazioaren aurka jazuzenean. Tramposoa da eta trampista da. Gizarte liberala horrelakoa da. Askatasuna duzu, lan asko eginaz, ez egula gainean lan egitea gustatzen. Para nada. Okzidenteko gizon heldu argal desiragarri txuri aberats zizetero bilakatzeko. Lan asko iten baizu, lortuko duzu hau, eta izango zara gure ekipokoa. Badakite hori ez dela gertatuko, eta badakite gehiengoa bestelakoa dela, eta hala ere hausartzen dira besteak bezala kategorizatzen, bestetasunera baztertzen. Oraindik ez dira konturatu beste deitzen duten ezleku hori geroz eta handiagoa, pelikula bezala, eta zabalagoa, pelikula bezala, dela. Hori da kontua, ez? Hori da mendeku poetikoa, geroz eta leku gehiago okupatzea.